Donostia Arraun Lagunak taldeko patroi berria da azkainen bizi den Joan Alsuet. Desafio berriari nola aurre egin diona azaltzeaz gain, martxoaren 8ko eguna hurbiltzen ari zaigun honetan, arraunaren munduan gaur egun oraindik existitzen diren desorekak aipatu dizkigu. Arratsaldeon ikusentzuleok, bi emakume izango ditugu protagonista Joanarekin batera, Idoia Rodriguez enpresa propioa sortu berri duen, ingeniari eta aholkulari pedagogiko gisa, genero estereotipoetatik alde egiteko lanean ari den gaztea, eta gaurkoan gaur estreinatu berri den Herri Urratseko bideoklipa. Asteragoaz! Idoia Rodriguez ingeniaritza pedagogikoan aholkularia da. Iazko urrian enpresa propioa sortu du. Aholkulari pedagogiko gisa genero estereotipoetatik alde egiteko xedez. Irakasle nintzen, eta irakasle bezala oartzen nintzen makur batzuk bideratzen nituelan, ere tresnetan eta nire diajeran ikasleekin. Eta oartu nintzen batez ere genero estereotipoak bermatzen zituzten tresnak pasarazten nituelan nire ikaslei. Beraz, erabakitut nire enpresa muntatzea, justuki laguntza eskaintzeko pedagogia arloan generoaren ikuspegitik. Beraz, honak egan nahi du, aurretan erabeekin ari diren pertsonekin aritzea elkar lanean, eta aurrekin ere justuki berdintasuna beste manera batez gogoetatzeko. Izan ere, irakasle lanetan aritu ostean, haur gazte literaturako genero estereotipoen eragina iparraldeko kurrikulumean izeneko doktorego tesia ekoitzi zuen. Nire ideia zen frogatzea gure literatura tresnak eta pertsonaiak sexistak zirela eta jendartea baino sexistagoak zirela ere. Biziki fite eta egeski frogatu dut hori, gure aurrei zabaltzen ditugun baloreak eta eredu bezala ditugun pertsonaiak sexistak direla eta aurrek, neskak eta mutikoak dituzten modeloak beti berdinak direla eta errepikakoak direla. Eta familia sistema ere. Biziki tradizionala da, naiz eta gure jendartea aldatu. Eta genero berdintasunean aurrak ezitzeko irakasleak ere erramintak eta tresnak behar dituztela uste du. Ondorioz, formazioa ere ezinbestekoa da. Baina espiritu kritiko batekin lantzea obra batzuk. Oartzea adibidez, zakitzain autorek eleberri bat idatzi balin badu, interesa aukaten duela eta kalitate literarioa duela, baina ez duela kentzen ondoan, badela arazo bat zakit generoari buruz, edo berdintasunari buruz, eta nire ustez hori dugu landu behar gure ikasleekin da espiritu kritikoa garatzea. Horrelako enpresa bakarra da iparraldean eta formazioaz gain konferentziak ere eskaintzen ditu, baita diagnostikoak egin ere. Bere proiektuan elkarteekin, enpresekin, herriko etxeekin eta lan egiten du gure sistemaz gogoetatzeko. Berriki Urruñan aritu da idazketa tailerrak proposatzen, emazteen oldartzeari buruz. Oldartze intimoa, oldartze kolektiboa, oldartze simbolikoa landu genituen, eta lau tailer jokan zituzten, euskaraz, frantsesez eta nera behentzat ere. Eta zinez interesgarria zen ikustea, 20 urteko gazte bat, 70 urteko pertsona batekin nahasi zela. Ikusten zen, gure emaztetasuna biziki manera desberdinean bizitzen dugula, baina erasoak bizi zaintugula denek, eta espazio bat sortu da azkenan idazketa itzakia bat izan da komunikatzeko, loturak sortzeko eta hor, heldu diren hilabeteetan testuak behitz bilduko ditugu eta zabalduko ditugu ikuskizun batekin Urruñako zineman. Genero estereotipoekin amaitzea eta genero berdintasuna epizentroan jartzea ezinbestekoa da Idoiarentzat. Legean, badela berdintasuna, baina gero ikusten dugularik zain reakzio katen aldugun denok egoera batzuen parean ikusten aldugu ez dela berdintasunik. Nik egiazki tresnak kulturalei garrantzia asko ematen diet, eta adibidez oso bat hartuko dut. Baina filmetan, pelikuletan ikusten dugularik emazte bat bojokatzen dela, adibidez Kill Bill film hartzen balin badugu, bojokatzen da mendekatzeko. Emazte batek bojokatzeko argudioa ukanen du mendekua. Gizon bat filmetan bojokatzen delarik da bojokatzen dela gerla egiten dula. Hor agerira ez dela berdintasunik. Hori adibidez oso bat da, baina honek erakusten du azkenean gure pertsonaiak eraikiak direla desberdinki, gure ereduak desberdinak direla, eta azkenan transmititu nahi zaizkigun baloreak desberdinak direla. Eta helburua ez da bojokatzea, ez nahizlako bat ere bortizkeria fisikoaren alde, baina justu da erakustea nola gure ereduak eraikiak diren, eta erakustean ere ustez beste manera batez zerbait proposatzen dela. Helburua ez delako batzuei boterea kentzea, baina denek boterea ukatea, ongi sentitzeko, elkartasuna ezagutzeko, emozioak hobekiago bizitzeko, eta azkenan gure aurrak ere gure aurrek nahi dituzten aukerak ukateko albezain ongi izateko haien buruarekin.
nola azaldu, traineru batean gertatzen dena, bai, sentitu behar da ulertzeko nire ustez. Ikaragarria da, ekipoarekin sortzen den ahemana ere, eta bai, estropada batean pasatzen den guzia, entrenoetan eta 10 hilabete hauetan, gogorrak izaten diren momentu hauetan, nola talde bat lotzen den ere, hori bikaina da. Hamabi urtetan hasi zen Lapurdiko arraun taldean joan Alzuet. Batxeletan lehen urratsak eman eta geroztik harreman zuzena izan du arraunarekin. Urte luzaz garaipenak pilatu eta arraun mundutik atsedena hartzea erabaki zuen gazteak, eta hain justu pausa tarte horretan iritsi zitzaion proposamen bat joan Alzueti. Donostia arraun lagunak taldeko entrenatzaileak deitu eta aurtengo sasoian patroi izatea proposatu zion. Argidura handiz hartu dut, zen bat ere espero, oraindik gutxio itzultzea patroi moduan, baina hola izan da. Proposamen hori iritsi zenean, kriston bai, zalantza sortu zitzaidan, badakidalako ze konpromesu edo eskatzen duen sasoi batek barkoarekiko, eta aparte patroi lanak ze ardura edo duen traineru batean, eta orduan bai, denbora eman dute erantzuteko, baina jaten nuen bezala nire patroi bilbidea ongi borobiltzeko eta aukera polita iruditu zitzaidan ere, eta hoja, motivazioak eraman zituen nire kezkak. Donostia arraun lagunak taldea ez zaio arrotza egiten joanari. Bertan jada arraunlari gisa aritu delako eta hain zuzen eskuratutako garaipenen artean 2023an lortutako Kontxako bandera oraitzapenen artean gordetzen du. Iazko sasuian bandera guztiak irabazi zituen taldeak eta horrek suposatzen duenari buruz galdekitean. Presio puntu bat bada, bortxaz, kriston sasoin bat eta gero iristen naiz. Behin ikusi dela, egingarria dela, horren bila joango gira behitz. Martxoaren 8an iragaiten den emakumeen nazioarteko egunarentzat egun gutxi falta direnean, gaur egun gizonen arraun taldei alderatuta emazteek bizitzen duten egoerari buruz ere hausnartu du kirolariak. Oraindik behia izaten jarraitzen du emakumeen lekuak ajaunean, askoz beranduago sortu dira emakumeen ligak eta orduan bai, bortxaz gizartearen isla bat da ere ajaunean gertatzen dena. Bada desberdintasuna, gero uste dut pixkanaka urteak aintzinatu ahala, gerozta leku gehiago hartzen dugula. Irakutsi dugu gure lekua hor dugula, kompetizioan mutilak bezain bat balio dugula eta ez dagoela desberdintasunik, eta hortan bai, badala noino, baina ari da iristen. Eta bai, premioen aldetik gehiago ikusten da. Urte guzian eta sasoi guzian lortzen diren premioak gero bai horiek banatzen direla ajaunlari eta guzien hartan, baina hor bai irabazien aldetik eta ez da beti premio edo sari berdina izaten. Esfortzu ezberdina da? Ez dut uste. Ez dut uste. Horrelako kirolariek egunerokotasunean egiten duten esfortzua eta engaiamenduaren bidez, gaur egun kirolan ere bizirik diharduten desorekak ezabatzen antxeatzen dira. Herri Urratsek aurtengo kantua eta bideoklipa argitaratu ditu. Aguraingo dupla taldeak egin du kantua eta eurekin izan dira Pantxo eta Peio eta Piso. Hilabetetako lana izan da, baina gustora hartu dugu eta uste dugu ere bai zor geniola Herri Urratsi. Gure Ipar Euskal Herrian gure lehengo kontzertua Herri Urrats batean izan zen. Eta ordutik onera asko ibili gara hemen eta bageneukan horrelako ez zorra, baina sentimendu hori eta oso gustora hartu dugu proiektua. Eta lan asko egon da atzean, baina dena ondo atera da eta ondo junda. Anekdota txiki bat, adibidez, Pantxo eta Peio hori esan genien. Hori, azkenean tantegoa, eta joan ginen, ez dakit ze herritara, baina Uztaritzetik nahiko gertu, kafetxo bat hartzera, beraiekin ezagutzera eta hitz egitera. Eta hori gaur egun gure garaian hori ez da egiten. Porque gu egiten dugu bideodei bat edo deitu edo Instagrametik idatzi izu, behitu pasa kanta, sartuko izuta hots bat eta izan zen super old school, joan, ezagutu, hitz egin, gitarra hartu, abestia erakutsi gure furgoan, beraiek beraien abestia abestu, gero emailez idatzi, ez dakit.
Eta hori ere gu, Beñat eta biok esan ez dugu grabatu, ez dugu ezer, baina gu betirako geratuko zaigun, ez? Pantsoa eta Peio eta Lauroz, hitz egiten, kafetxo bat hartzen, hori ja gaur egun ez ditugu horrelakorik egiten, ez? Eta hori ez, polita izan zen. Bideoklipa plano sekuentzian grabatu dute, Senpereko aintziran. Eta elgarrekin, elgarrikusiko dugu maiatzaren 11an bertan ikusentzuleok, bihar arte. Ospatu dezan maitia, berriz gabe